Bideo tutorial honetan, azalduko dut pixka bat, nire ikasegoera bat ebaluatu ahal izateko erabili ditudan, bi tresna. Ikasegoeraren jarduera bat ebaluatu ahal izateko. Orduan, nire ikasegoera historiari buruz denez, ikasleekin landu egin dut erdi aroa, aro modernoa eta aro garaikidea. Hori dela eta, gero ikasleek zer sekiten, ikasegoeraren amaieran zer sekiten, ebaluatu ahal izateko bi tresna erabili ditut. Alde batetik Google Forms eta bestetik Quizzes. Google Formsen egin ditzakegu galdera itxiak ikusten dituzuenez edo galdera irekiak. Eta ikusi dezakegu zehatz eta mehatz ikasleek zer ikasi duten eta ikusten dugunez emaitzak nahiko zehatzak direla, hauei gehitu aldiegu ere gure oharrak, orduan atxera likadura eman ahal izateko, orduan nahiko tresna aproposa da. Eta gero, Quizzesen bidez ikusten dugunez, guk sortu aldezakegu Quizzes bat, markatu, zerotik, eta edo importatu alditugu Google Formsen edo Google aurkezpenetan ditugun galderak. Eta hortik, lan bat bezala edo azterketa bat bezala proposatzea. Nik adibidez, kasu honetan, ikusten dugu bezala Google Formsetik sartu egin ditut galderak, zergatik, ze banatu egin dut taldea bi taldetan, eta batzuk egin dute Google Forms eta beste batzuk Quizzes. Orduan, Quizzesen ere egin dezakeguna da zuzenean egitea ariketa hori, ikasleen erritmora egokitzea, hau da, ikasleek adosten duen noiz joan aurrera, noiz joan atxera, azalpenak emon ahal izateko eta denbora bat ez izateko, eta etxerako lan bat bezala edo lan bat bezala programatzea. Eta gero, ikusten badugu, zuzenean egiten baldin badugu, badaude aukera pilo. Klasiko izango zen kajutean bezala, jolastu ahal izateko eta denbora bat dute erantzuteko, eta bertan ere badute 50x15 eta horrelako programan bezala aukera erdiak joan ahal izateko, sin más, ikaslek jolastu ahal izateko. Gero badaukagu taldeka jolastu ahal izateko edo azterketa moduan egiteko, eta hemen egokitzen dugu nahi dugun ezarpenekin. Orduan, esan dudan bezala, ikasleek bitan banandu egin ditugu, eta batzuk egin dute Quizzes eta beste batzuk Google Forms. Zer ikusi dugu? Niretzako nik bilatzen nuenerako aproposagoa dela Quizzes. Zergatik, jolas bat bezala izatea nahi nuelako, eta hobeto egokitzen da, bestea emoten du betiko azterketa bat bezala dela. Autoebaluazio bat egiteko proposa dela, ze antzunak nahiko zehatzak dira eta gero hortik eman aldituzula oharrak, baina nahi baduguna da, nahi duguna baldin bada jolas bat bezala bideratzea, nire ustez Quizzes aproposagoa.